En su caso, de las actas de las sesiones celebradas los días 28 de marzo y 9 de abril de 2018. Si nadie tiene nada que alegar, quedan las actas aprobadas. Vamos con el segundo punto. Comparecencia de la consejera de Educación a petición de la Comisión de Conformidad con la solicitud formulada por Rebeca Ubera Aranceta, parlamentaria del Grupo EH Bildu, a fin de que explique el documento Acuerdo por la Educación y bases para el acuerdo. Vamos a dar la bienvenida a la comisión a la señora consejera de Educación, la señora Cristina Uriarte Toledo, a Miren Maite Alonso Arana, viceconsejera de Educación, y a Olatz Garamendi Landa, viceconsejera de Administración y Servicios. Tiene la palabra por parte de EH Bildu la señora Rebeca Ubera. Eskerrik asko, mahaiburu andrea, eta ongi etorria Alonso, Garamendi eta Uriarte Andrei. Uriarte Andrea azaroak 22an, gure artean izan zinen, hezkuntza akordioan dela eta balizko lege bat onartzeko burutzen ari zareten prozesua asaltzeko. Zuen gobernu programan jasoa dago balizko lege bat onartzea, legegintzaldi honetan, eta azaroak 22an hemen egon zinen zertan ari zineten asaltzen. Orduan Elkarrekin Podemos legebiltzar taldeak eskatu zuen agerraldia, ez baldin banago oker, eta gaurkoan guk eskatu dugu aurre ikusitako lehen fasea bukatu ostean, aurkeztu zenuten dokumentoa lehen eskutik ezagutzeko asmoarekin. Kontua da, prozesu honen hasiera-hasieratik legebiltzar taldeak kanpo utzi dituzuela, eta ez dugula inolako momentutan informazio zuzena izan edo eta detailerik izan, prozesua nola burutzen ari den, lantzen ari den dokumentuan inguruan. Ez dugu ezagutzen horren arrazoia zein izan da, baina suposatzen dut hezkuntza sailak arrazoiren bat izango duela, nahiz eta guri ulertezina iruditu. Gainera, helburua kontutan izan da, helburua zein dan, ez? Helburua da teorialmentzat lege bat onartzea. Eta horren arira, bai galdetu nahiko nioke hezkuntza helburuari, benetan helburua gobernu honena zein den, ez? Hau da, lege bat onartzea besterik gabe, edo baldintza egokiak sortzea, egoera egonkor bat sortzea, guztion artean ditugun arazoak konpondu eta etorkizuna eraikitzen joateko, oinarri sendoak eraikitzeko, hau da, ez? Zoru bat zehazteko. Zeren, lege bat onartzea baldin bada helburua, horrek gehiengo parlamentario bat eskatzen du soilik. Orain, helburua baldin bada oinarri sendo bat erdiestea, non lagunduko duen ditugun arazoak konpontzeko bide bat erdiestea eta baldintza egonkorrak sortzea, horrek bestelako jokabide bat eskatzen du. Eskatzen du hezkuntza komunitatearekin lanketa behar bezala egitea eta adostea, eragile politikoekin ere egin behar diren lanketak egitea, abar eta abar. Iruditzen zaigu, hor bi bide daudela, ez? Eta egia da, orain arte ikusi duguna ez zaigu gehiegi gustatu. Nahiz eta paperak dena sostengatzen duen, dokumentua, adibidez, dokumentuara joan da, dokumentua teorian onargarria izan daiteke, baina hezkuntza sailak dokumentua aurkeztu zuenean, adibidez, hizkuntza trataera aritu zenean sailburu anderea, egiten zuen interpretazioa gure ustetan ez zetorren bat dokumentuan jasotzen zenarekin, edo behintzat ez zetorren bat guk dokumentuan hizkuntza trataeraz egiten genuen interpretazioarekin. Eta horregaitik eskatu genuen, agerraldi hau, zehazki ezagutzeko, hezkuntza sail honek dokumentuaren inguruan egiten duen interpretazioa edo zuek dokumentu hau nola ulertzen duzuen lehen eskutik ezagutzeko. Gustatu zaiguna ez da soilik izan dokumentuaren inguruan egin duzuen interpretazioa, baizik eta prozesuan ere hezkuntza komunitateko eragileen ordezkaritzarekin kontatu beharrean, eragile horretako norbanakoak deitu dituzu edo norbanakoekin kontatu duzu, ez? Horrela pentsatzen dugu, ez dela eman behar
zen eztabaida, zuk ordezkaritza bat deitzen duzunean, azkenean eragile horiek komunitate horretan eztabaida bat sortzen duzu, eztabaida bat abiatzen duzu, lanketa nahiz eta hasiera batetan korapilatsuagoa izan, aberatsagoa da eta gero bukaerako faseetan laguntzen du, baina gure uste apalean behintzat aukeratu den bideak alderantziz egiten du, nola hasiera honetan ez den eztabaida eman, lanketa eman, egiten dena da hurrengo faseetan zama jartzen du, ez? Horrek suposatu ditzakeen ondorio guztiekin. Gero, bestetik ikusten ari garena da, dokumentuan jasoriko hainbat edukien inguruan, alegia, teoriaren inguruan, hezkuntza saila eguneroko neurriekin, ekimenarekin kontrako norabidean aritu dela. Agian orain, hemendik aurrera aldatuko du, baina orain arte hori ikusi dugu. Eta horregaitik gure galderaetariko bat izango da, zein berme ematen dizkigu, ze berme emango ditu hezkuntza sailak, dokumentuan jasotzen diren oinarrien inguruan, ekimena hartuko duela ziurtatzeko. Hau da, dokumentuak bukaeran egutegi bat izango du, kronograma batekin, finantziazio batekin, zuzkidura batekin, neurri zehatzekin. Hor gogoratu nahi dut, 2018ko otsailaren 13an, gure taldeak gobernua sostengatzen duten alderdiekin adostasun batetara iritsi zela, eta legebiltzar honetan onartu zela akordioaren dokumentuari erazkin bat gehitzea, non jasoko zen egin beharreko diagnostikoan ateratako ondorioe erantzun egoki bat emateko beharrezkoak ziren neurriak. Bai? Orduan, eta baita ere jasotzen ziren diagnostikoa egiteko adierazleak. Orduan, jakineko genuke dokumentoak, erantzkin bat izango duen, ez duen izango, edo hori guztia nola kudeatuko duen, ez? Eta erazkin hori egiteko asmoa baldin badaukazue, espero dugu legebiltzarraren agindua beteko dela eta eranskina izango duela, noiz gehituko zaio, behin eskola kontseilutik bukatutakoan, eskola kontseiluak bere lanak bukatutakoan, legebiltzar honetara bidali behar denean, gero legebiltzar honetara bidaliko dena zehazki zer izango da, dokumentua bere horretan, edo eta ja balizko lege bat erdiesteko marko juridiko hori garatzeko artikulatu bat, zer formato izango da legebiltzarrera iritsiko zaiguna. Gero, dokumentuaren azken atalean akordiorako oinarri nagusia jasotzen dira. Egiten da laburpen bat, eta landu diren arlo bakoitzean oinarriak jasotzen direna. Ez dena esaten da dokumentuan oinarri horiek nola egikarituko diren, nola gauzatuko diren. Galdera da, hurrengo pausua zein izango da, oinarri bakoitza garatzeko praxia zehaztea, edo hezkuntza saila soilik marko teorikoan kokatuko da. Marko teorikoan kokatzen bada, hezkuntza sailak zein politika, zein neurri bideratuko ditu dokumentu honetan jasotzen diren edukiak zehazteko, zeren bestela, teorian geratzen baldin bagara, eta ez baldin badira neurri horiek jasotzen gaudenetan geratuko gara, ez? Gero, arlo dokumentoan landu diren arloetara jaisten baldin bagara, modernizazioari dagokionean, ez? Modernizazioari dagokionean jasotzen da paradigma berri bat aipatzen da, ez? Orduan gure galdera da, paradigma berri horri erantzuteko zein neurri bideratuko ditu hezkuntza sailak. Hezkuntza sailarentzat zein da paradigma berri hori. Sistemaren egiturak eta antolamendua egokitzeaz hitz egiten da arlo desberdinetan, baita modernizazioari dagokionean ere, zehazki zer egingo du horretarako hezkuntza sailak. Bizikidetzari dagokionean, guk egia esan eta ikastetxe ari gara bizitak egiten, ez dugu ikusten ikastetxeetan bizikidetza arazorik dagoenik. Ez dugu ikusten. Beste kontua da ikastetxeen artean, edo eta gizartean bertan egon daitezken arazoa, baina ikastetxe barruan bizikidetza arazorik ez dago. Beste kontu bada kohesioaz, ez? Ari baldin bagara, edo aukera berdintasunaz ari baldin bagara, edo segregazioaz ari baldin bagara, ez? Ez dakit bizikidetza termino aukeratu den modu positibo batetan landu ahal izateko eta
ez? Beste termino batzuk ez erabiltzeko, edo benetan ditugun arazoei aurre ez egiteko ihesbide bat aukeratu den, ez? Eta bizikidetzari dagokionean ere, dokumentuan, modu sakonean, bizikidetza landu denean, ikusten da nahiko txukuna dela, baina gero, oinarrien laburpenera joaten baldin bagara, ikusten dugu aurretik jaso diren hainbat gauza interesgarriak izan daitezkenak eta gure ustez beharrezkoak direnak gero oinarrietan ez direla jasotzen, ez? Eta horrek guri nahasmena sortu digu eta kezka sortu digu. Orduan, ondorioak ateratzen direnean, bai, eta laburpenera mugatzen baldin bagara, bagia esan kezka areagotu zaigu, ez? Ze desberdintasunak nabaritzen dira. Orduan, ez dakigu zergaitik ondorioetan hainbat gauza ez diren jaso, eta zergaitik jaso diren, ez? Hor ez dakit horretarako irizpiderik egon diren. Hizkuntza trataeraz ari denean dokumentua onargarria iruditu zaigu, baina lehen esan dudan bezala, helburuak eginiko interpretazioa ez zitzaigun bat ere gustatu, ez? Beraz, non oinarritu behar gara, helburuaren interpretazioan edo dokumentoan. Ebaluazioaz ere aritzen denean, azken agerraldian entzun genituenak entzun da ere, gure kezka areagotu egin zen. Egia da, ebaluazioaren arloa iruditu zaiguna izan da, igual arlorik flojoena, ez? Dokumentoan landuta dagoena. Eta hemen ere gauza bera geratzen da. Oso gauza interesgarriak egon badaude, sakontasunan lantzen denean, baina gero ondorioetara joaten garenean, berriro ambiguetatean geratzen da. Orduan, ez dago argi benetan nori helduko zaion hezkuntza sail hau. Ikastetxeen autonomia adibidez, arloa oso interesgarria iruditu zaigu, oso gauza interesgarriak iruditzen zaigu, batez ere berrikuntza ikuspegitik eta aldaketa sakon bat emateko ikuspegitik. Baina gero, benetan ikastetxeen autonomiaz ari digarenean, momentu honetan adibidez, ikastetxeek beraien jatordu eredua, ez? Jantoki eredua aukeratzeko ere erabaki ahalmenik ez baldin badaukate, gero eukiko dute. Benetan ikastetxeen autonomiaren aldeko apostu bat egingo da, eta horretarako zer eskuduntza emango zaie ikastetxeei. Bai, argi dago gaur egun daugun eredua ez dela bideragarria. Bai, daukagu eskola publikoa, eskola itunpekoaren barruan ere ditugu ikastolak eta bestelako sareak, guztiak ia 100% diru publikoz finantziatuta, baina bete behar desberdinekin, eskuduntza desberdinekin, eta egunerokoan ditugun arazoak areagotuz, bizikidetzan zailduz, eta hezkuntzak bete behar duen funtzioa bermatzeko gero eta oztopo gehiagorekin. Gure helburua baldin bada, bukatzen dut berala, 30 segundu. Gure helburua benetan baldin bada gizarte kohesionatua, gizarte ikasia izatea, herritar guztien aukera berdintasuna bermatzeko, hezkuntzak bete behar duen funtzioa ahalik eta egokien betetzeko, eredu horri buelta bat emateko hautua badago, hezkuntza saila prest dago, sare antolakuntza horri guztiari buelta bat emateko. Eskola publikoa erdigunean kokatuko du. Etorkizuneko eskola publiko sendo berritua eraikitzeko apostua egingo du. Diru publikoz finantziatutakoak eskubide eta betebehar berberak izateko. Indarrean dagoen sarea eraberrituz, gizarte arrakalatik eta talkatik haratago elkarlanerako urratza emateko hautua egingo du hezkuntza sailak, eta horiek dira lehenengo txanda honetan ditugun galderak, eta eskerrik asko mahaiburu andrea zure pazientziagatik. Eskerrik asko Bera andrea. Es el turno de la consejera de su equipo para dar las explicaciones. Uriarte andrea, zurea da hitza. Eskerrik asko, egunon, batzordenetako presidente Andrea, legebiltzarkideok, egunon guztioi. 11. legealdi honen hasieratik hezkuntza akordio baten inguruko gure postua azpimarratu genuen, lege berri baten oinarri izango den akordioarena. Apustu estrategiko horren baitan, ikasturte honen hasieran prozesuaren zehaztasunak azaldu genizkizuen eta konpromiso sendo bat ere hartu genuen, hausnarketa eta parte hartze prozesu bat hastearena.
Konpromiso hori betez eta batez ere gure gizartearekin, gure hezkuntza sistemarekin dugun konpromisoa betez, gaur hemen aurkeztuko dizuegu egindako hausnarketaren emaitza. Baina ez da edonolako hausnarketa, ez, sendoa eta irmoa da, eta emaitzak dakarrenak, hain zuzen ere akordioaren oinarriak. Gaur, aurkezpen honetan erekin batera, hezkuntza sailburua ordea den Maite Alonso eta administrazio eta zerbitzutako sailburu ordea den Olatz Garamendi daude. Gogoratuko duzuenez, aniztasun eta jakintzan oinarritutako 5 lantalde sortu genituen. Hezkuntzaren eremuan zutabe izan behar ditugun 5 gai landu, eztabaidatu, aberastu eta adoste aldera. Beraiei esker, lantalde horiek osatu duten pertsona guztiei esker, gaur hemen akordioaren oinarriak aurkezten ditugu. Jaurlaritzaren leloarekin bat eginez, gure formula auzolana da, eta are gehiago aritu behar dugu auzolanean hezkuntzaz ari garenean. Hezkuntza herrialde erronka dugu, kolektiboki aurre egin behar dioguna. Gure etorkizuna ez ezik, gure seme-alaben, gizartearen, gure herrialdearen etorkizuna dago eta eztabaidan. Gure gazteentzako etorkizunaz ari gara. Bizitzan, arlo guztietan trebe izateko aukera izan dezaten, eta guztiek aukera berdinak izan ditzaten. Apaltasunez, baina aldi berean iraunkortasunez aurre egiten diogu erronka honi. Iraunkortasuna ahalik eta adostasunik zabalena lortzeko. Azken 25 urte hauetan Euskal Eskola Publikoak eman diogun ondaria oinarrituta, Euskal Hezkuntza sistemaren etorkizunaren alde egingo duten oinarriak finkatzeko ardura eta aukera dugu. Guztion parte hartzean, oinarritzen den ardura dugu guztiok. Oinarri batzuk landu behar ditugu. Ondoren, garapen zehatzago bat landu ahal izateko. Eta hori da gaur hemen aurkezten duguna. Gaur, aurkezten eta saltzen dizuegun dokumentu honek Euskadiko hezkuntzaren aldeko akordioaren oinarriak jasotzen ditu. Eta balore erantzi bat du. Pertsona ezberdinen, sentsibilitate askotako pertsonen partaidetzarekin egina dagoelako. Hezkuntza akordiorako adostasun dokumentu bat, horren gainean eraikitzen jarraitzeko. Horregatik, eskatzen dizuegu, zuek ere balore hori eman dezaio zuen, eta abiapuntu bezala ikus dezazuen. Bide honetatik hasita gure sistemarentzako beharrezkoa den lege berri baten espiritua arima izan dadin. Uste dugu benetan bakoitzaren mesfidantzak alde batera ustea merezi duela, handiagoa den helburu batetara lortzeko, gure hezkuntza, euskal hezkuntza. Hau izan da prozesuaren lehen urratsa. Dokumentu adostua, prozesu parte hartzailearen prozesu sozialaren bidez. Datozen urteotarako gure herrialderako beharrezkotzat jotzen dugun hezkuntza zehazten lagunduko diguna. Aurkezpena egin genuenean adierazi nuen zein izango zen prozedura, eta nola prozesuak duela momentu edo urrats ezberdinak, eta bakoitzean parte hartzea ere ezberdina izango zela. Azken helburua izanik, guztion akordio zabala, malgua eta inklusiboa denen artean landutakoa. Orain jarraian aurkeztuko dizuet prozesuaren lehenengo urratsan landutako dokumentua. Dokumentu honek Euskadiko hezkuntzaren aldeko akordioaren oinarriak jasotzen ditu. Gure hezkuntza sistemaren etorkizunerako funtsezko diren 5 eremutan adostutako oinarriak dira. Modernizazioa, bizikidetza, hizkuntzak, ebaluazioa eta ikastetxeen autonomiarekin lotutako oinarriak, hain zuzen ere. Labur-labur, 5 hausnarketa eremu, 5 lantalde, eta talde horietan gure hezkuntza elkarteko kolektiboetako pertsona parte hartu dute, horiek eraskotako sensibilitateak eta ezagutza zehatz izan duten lan eremuan, eta helburua hezkuntzaren aldeko akordio honetan esku hartu duten eragile guztien artean ahalik eta adostasun gehien lortzea izan da. Eta 20 oinarrizko printzipio adostuta. Orain, aurkeztuko dizue laburpen moduan dokumentuaren ezaugarri nagusiak, helburuak eta adostutako oinarriak. Lehenengoa, modernizazioa. Hezkuntza sistemaren modernizazioan aurrera egin behar da, aldatzen den gizartera eta hezkuntzaren paradigma berrira egokitzeko. Eta horrela, 21. mendeko ikaslea ikaskuntza prozesuaren helburu eta protagonista izateko eta bere hezkuntza arrakastari bide emateko. Gaitasunetan oinarritutako ikaskuntza irakaskuntza eredua ezartzeak sistema eraldatzea dakar. Izan ere, disiplina aniztasunean oinarrituta lan egiten laguntzen du eta hezkuntza elkarte osoaren alegin partekatua eskatzen du. Ikasleak duen zeragina protagonista esateaz gainera, gaitasunetan oinarritzen den lanak aldatu egiten ditu. Neurri handi batean,
irakasleen rolak eta eginkizunak eta zabaldu egiten du irakasleen gaitasun profila eta beren egiteko aberasgarriagoa egiten du. Irakasleak hezkuntza eraldatzeko funtsezko pieza direla onartzean, komeni da beren gaitasun profila berrikustea, alduntzea eta prestigio ematea. Beraz, proiektu berritzaileak dituzten ikastetxeak sustatzeko erronka dugu. Jardunbide egokietatik eta arrakasta esperientzetatik aurrera egiteko erronka. Eta horretarako, gogogabetasunak gainditu eta arriskuak hartu behar ditugu geure gain. Ezagutzaz, sormenez eta ilusioz. Honen helburu nagusia hauxe da. Hezkuntza sistemaren eraldaketan sakontzea, konpetentzietan oinarrituriko paradigma berrira egokitzeko. Paradigma berri horren baitan, ikasleak bere ikaskuntza prozesuaren jomuga eta protagonista bilakatuz, berrikuntza baliatuz, hezkuntza komunitatearen eragile desberdinen eskuhartzea artikulatuz eta bitarteko hoberenak eskainiz, prestakuntza bikainena jasoko du bizitza betea garatu ahal izan dezan, baina pertsonalean zein sozialean, gizarte kohesionatu eta solidario bat eraikitzeko, eta konplexutasuna eta ziurgabetasuna ezaugarri izango dituen etorkizunean. Eta eremu honetan adostutako oinarrizko printzipioak hauek izan dira. Irakasle ahuldundu eta prestigiatua behar berriak eta ikasteko eta berriak izango dituen irakasleari erantzuteko. Hemen batez ere, irakasleen formakuntzaz ari gara, hasierako formakuntza eredu pedagogiko berrira egokituta. Gainera, sarbide sistema berrikusi behar da. Prestakuntza dualagoa sustatu, tutoretzapeko praktiken eredua eguneratu, funtzioa profesionalizatzailea sendotzeko sustatuz. Baita ere, etengabeko formakuntzak berrikuntzen implementazioa edo ezarpena sustatu behar du. Bigarrena, eraldaketa metodologiko eta ikaskuntza ingurune berrien garapena, hezkuntza paradigma berriari erantzuteko bitartekoak. Hemen, digitalizazioaren garapena eta kompetentzietan oinarritutako irakaskuntza eredu berrien garapena jasotzen dira. Hauek, hezkuntza paradigma berriaren elementuak dira. Hemen, pedagogia eta metodologia aktiboen aldeko apustua egin behar da. Hirugarrena, teknologia berriak hobeto ikasteko eta ezagutzaren gizarte interkonektatu eta kohesionatu baterako hiritar konpetenteak garatzeko. Eta azkenekoa, sistemaren egiturak eta antolamendua egokitu hezkuntzaren paradigma berrira. Bigarren arloa, bizikidetza. Vivimos en un mundo cada vez más globalizado y tecnológico. Un mundo interconectado con amplios movimientos de población que generan identidades en permanente transformación y enriquecimiento, que sin duda nos enriquece como sociedad, pero que también complejizan el hecho educativo y generan nuevos retos. La diversidad es un hecho que está presente en las aulas y ha de orientarse desde las necesidades educativas personales, esto es, a lo que cada estudiante, desde su singularidad y diversidad, necesita para conseguir su máximo desarrollo integral. La diversidad es, por lo tanto, una realidad con la que debemos aprender a convivir en la escuela y fuera de esta. Es fundamental comprenderla como un valor a potenciar y no como un obstáculo a superar, puesto que es en la diversidad en donde se encuentra el respeto mutuo, la colaboración y el aprendizaje compartido. Tenemos el reto de avanzar hacia un sistema que refuerce el valor de la diversidad, garantice una escolarización no discriminatoria y adecúe desde la corresponsabilidad las respuestas y las prácticas educativas a las necesidades y al potencial aprendizaje de cada alumna y alumno. El objetivo general es definir un marco común para la convivencia y la equidad que refuerce el valor de la diversidad, garantice una escolarización no discriminatoria y adecúe desde la corresponsabilidad las respuestas y las prácticas educativas a las necesidades y al potencial de aprendizaje de cada alumno y alumna. Así, los principios fundamentales acordados son los siguientes. La convivencia, el eje vertebrador de una escuela diversa para una sociedad cohesionada. Aquí, el logro de la convivencia implica garantizar la inclusión. En segundo lugar, modelos de intervención integrales y flexibles que garanticen oportunidades educativas de calidad para un alumnado diverso y centros educativos con singularidades propias. Aquí se pretende evitar una atención parcial. Hay que mejorar la coordinación de diferentes instituciones y profesionales, diseñar nuevos instrumentos, como puede ser el índice de necesidades educativas, para identificar necesidades singulares y dar respuestas más flexibles y adaptadas en casos determinados, medidas adicionales. En cuarto lugar, mecanismos de garantía en el acceso y la admisión del alumnado,
para una escolarización más inclusiva y equilibrada, favorecedora de una mayor convivencia y cohesión social. Aquí estamos hablando de comisiones de garantías de admisión, oficinas de escolarización territoriales, medidas de ajuste y compensación en casos de grandes equilibrios, etc. Y finalmente, la corresponsabilidad de las familias y agentes educativos, fundamental para favorecer la convivencia. Hirugarren eremua hizkuntzak dira. Gure erkidegoak bi hizkuntza ofizial ditu, eta horien baldintza soziolinguistikoak desberdinak dira. Horrek eragin handia du hezkuntza sisteman. Gero eta lotuago dagoen munduan, ezagutzaren gizartea, informazioaren eta komunikazioaren teknologiak eta pertsonen mugikortasuna berezigarri dituenean, hizkuntza ofizialak ezagutzez gainera, hizkuntza global izenez ezagutzen direnetako bat edo batzuk jakin behar dira. Pertsonek elkar ezagutu, ideiak elkarrekin trukatu eta kulturen artean ulertu ahal izateko. Gure hezkuntza sistema eleaniztunak kalitateko etorkizuna, berdinzalea, inklusibo eta berritzaile izan behar du. Euskara eta euskal kultura ardatz izanik, eta horrela, bi hizkuntza ofizialetan gaitasun aurreratua eskuratzen dela bermatu behar da, eta aldi berean, atzerriko hizkuntzako erdi maila sustatu. Horretarako, beti ere, ikasleen garapen pertsonala, soziala, akademiko eta profesionala izan behar dira xede. Honetan, helburu nagusia hauxe da. Gure hezkuntza sistema eleanitza, kalitatezkoa, ekitatiboa, inklusiboa, berritzailea eta ikastetxen autonomia bermatzen duena izan behar da. Euskara eta euskal kultura ardatz hartuta, bi hizkuntza ofizialetan gaitasun aurreratua eta atzerritar hizkuntza maila ertaina bermatzen duena. Ikasle guztien abiapuntu edozein dela ere, garapen pertsonal, sozial, akademiko eta profesionala lortzeko asmoz. Eta adostutako oinarrizko printzipio hauek dira. Lehenengoa, Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza sistema, euskara ardatz duen hezkuntza sistema eleanitza. Hemen planteatzen dena zera da. Gaitasun mailei dagokienez, ezinbestekoa da hoiek zehaztea, helburuak ezarri eta emaitzetan oinarrituta plangintzak diseinatu ahal izateko. Euskara ardatz duen sistema eleanitza proposatzen den neurrian, honako gaitasun mailak ezarriko dira helmuga bezala. Bi hizkuntza ofizialetan Europako erreferentzia marko bateratuaren B1 lehen hezkuntzat amaitzerakoan eta B2 DBH amaitzerakoan. Europako herrialdetan ohikoa denez. Atzerritar hizkuntzan A2 eta B1 maila urrenez urren. Ikastetxeak hobekuntzaren bidez maila horietara heldu daitezen neurriak zehaztu behar dira. Ikastetxeko hizkuntza proiektua eta ikuspegi metodologikoak oinarrizkoa euskara ardatz duen sistema eleanitza bultzatzeko. Jadanik, kurrikulumean hizkuntza trataera integratu eta integrala ageri da. Ikastetxeko hizkuntza proiektuak tresna egokiena da hizkuntza ikaskuntzaren planifikazioa egiteko. Beti ere, testo soziolinguistikoa eta irakasleen eta ikasleen profilak kontuan hartuta. Hemen ere, inglesaren irakaskuntzari dagokionez, beharrezkoa da hizkuntza horren irakaste moduan aldaketa sakonak egitea. Beste puntu bat, irakasleriaren prestakuntza ezinbestekoa irakaskuntza praktika berri eta bateratuaren sakontzeko. Eta azkenik, gizartearen ardura konpartitua euskaraz ardatz duen eleaniztasuna sendotzeko oinarria. En cuarto lugar tenemos la evaluación. La aspiración por mejorar los resultados educativos requiere obtener y analizar información sobre cómo lograrlo y sobre cómo otros sistemas han conseguido hacerlo. La evaluación de los elementos que inciden en el desarrollo del proceso educativo y de los resultados, así como la investigación sobre los mismos, son requisitos necesarios para la innovación bien fundamentada y la mejora continua del sistema educativo basándose en evidencias. El interés del sistema educativo vasco por disponer de un sistema propio de evaluación para la mejora continua, que responda a las singularidades de nuestro sistema, sea riguroso, fiable y continuo, y aporte información y datos objetivos sobre su situación y desarrollo, es hoy más que nunca una de las prioridades de nuestro sistema. La evaluación debe ser entendida como un instrumento formativo y orientado hacia la innovación y la mejora de los centros y del alumnado. En este sentido, el objetivo general de este ámbito es construir un sistema propio de evaluación e investigación que, partiendo de la experiencia acumulada, sea, por un lado, capaz de analizar de forma integrada los distintos ámbitos o elementos de nuestro sistema educativo e informar la toma de decisiones para responder a los retos específicos desde el respeto de sus singularidades y, por otro, se convierta en un instrumento que contribuya a la mejora de los resultados educativos.
Para ello, los principios fundamentales acordados son los siguientes. Un marco propio de evaluación para la mejora continua de nuestro sistema educativo. Aquí buscando una complementariedad de las distintas evaluaciones, ya sea autoevaluación o evaluaciones externas. La racionalización de las evaluaciones externas estableciendo el objetivo de las mismas. La homologación de indicadores, criterios y métodos de evaluación e investigación y garantizar la transparencia y participación en el proceso de evaluación. La evaluación por competencias del alumnado orientada a promover mejoras en los procesos de enseñanza-aprendizaje para el máximo desarrollo educativo de cada alumna y alumno, siendo la evaluación un componente curricular inseparable del resto de los componentes. Otra base acordada es la evaluación de la función directiva y de la función docente orientada a la mejora del desempeño profesional y, finalmente, la evaluación de los centros y del sistema para avanzar en un sistema más autónomo, eficiente y eficaz. Eta azkenik, ikastetxeen autonomia. Hezkuntza politiken arauketa eta gobernamendu modu berrien artean, ikastetxeen autonomiarako ikastetxek beren testuinguru bereziei erantzungo dieten eta emaitzen araberako erantzunkizunari lotuta dauden berezko proiektua garatzeko gaitasunen gaineko konfiantza izan behar da. Berezko proiektua garatzeko, proiektu horiek lidergo pedagogikoren eta kudeaketa lidergoaren bidez, proiektu horien buru den ikastetxeko zuzendaritza taldearen garapena, eta egonkortasuna sustatu eta bultzatu behar da. Hezkuntza lidergoak gaitasun bereziak, konpromiso profesionala, motibatzeko trebetasuna eta berritzeko gaitasuna eskatzen ditu. Bai eta komunikatzeko trebetasunak izatea ere, ikastetxe bakoitzean lortu nahi diren ikasketa eta hezkuntza emaitzak ekarriko dituen kohesio, bizikidetza eta langiroa lortzeko. Aldi berean, autonomiak hezkuntza elkartearen parte hartze aktiboagoa behar du. Hori funtsezkoa da ikastetxeko proiektu partekatuak garatzeko. Honetan helburu nagusia hauxe izan da. Ikastetxeek gero eta autonomia gehiago izatea hezkuntza proiektuaren kalitatea handitzeko, ingurunearekiko lotura estutzeko eta gizarte kohesioari ekarpen handiago egiteko, ikastetxe eta bere proiektua sistemaren hobekuntzaren muina izan daitezen. Eta honen oinarrizko printzipioak hauek dira. Lehenengoa ikastetxeen autonomia handitzea, bere hezkuntza proiektuak hobeto garatzeko. Hemen autonomia sustatzeak ikastetxei erabakitzeko ahalmen handiago ematea eskatzen du. Baita emaitzak lortzeko ardura handiagoz jokatzea ere, beren hezkuntza proiektuak garatu ahal izan ditzaten. Ikastetxeak berak erabakiko du bere autonomia maila, 3 autonomia dimentsio nagusietan zer mailetan sakondu nahi duen zehaztuta, pedagogikoa, antolaketakoa eta kudeaketakoa. Bigarren printzipioa ikastetxeko proiektu eta erantzunkidetasun akordioak, autonomian sakontzeko funtsezko bitartekoak. Eta hauek jasoko dute aldebietako konpromisoak. Hirugarrena, eskola lidergoa eta erantzunkidetasun kultura funtsezko elementu autonomia garatzeko. Hemen lidergoa partekatu eta erantzunkizunean oinarritutako ikastetxen autonomiarako beharrezkoa da zuzendaritza eginkizunetan hasten diren irakasleak motibatzea, egiten duten lanari aitortza ematea eta haiengan konfidantza izatea. Eta azkena, ikastetxeko proiektuarekiko hezkuntza komunitatearen inplikazioa autonomia ondo garatzeko berme. Hauek dira, etorkizunerako nahi dugun hezkuntza sistemarako urrats honetan erreflexio honen ondoren adostutako 20 oinarrizko printzipioak. Estos son los 20 principios fundamentales que hemos presentado para el acuerdo. Principios que estamos convencidos dotarán a nuestro sistema de unas bases que le faciliten estabilidad y que le permitan crecer sobre unas raíces consensuadas y pactadas, las de todos. Como saben ustedes, este documento, que recoge las bases para el acuerdo por la educación de Euskadi, fue presentado el 5 de febrero públicamente y se abrió un plazo para que los distintos agentes educativos y sociales, así como la ciudadanía, pudiera hacer aportaciones al mismo. Aprovecho en nombre del Departamento de Educación para dar las gracias a todas las personas que han tomado parte en este debate y han hecho llegar su aportación y compartido su opinión en los espacios que se facilitaron para ello. ¿Y cuáles son los siguientes pasos? El texto enriquecido con las aportaciones de agentes y ciudadanos fue entregado al Consejo Escolar de Euskadi en un acto público celebrado el pasado 7 de marzo. El Consejo Escolar de Euskadi inició de esta manera, como órgano máximo de consulta y asesoramiento del Gobierno en el ámbito educativo, una nueva fase de proceso para alcanzar el acuerdo por la educación.
Al Consejo Escolar le corresponde reflexionar, debatir sobre el documento recibido, validar, enriquecer el mismo, así como proponer aportaciones y concreciones que considere oportuno. De esta forma, en esta segunda fase, que se prevé esté finalizada para mayo, finales de mayo, final de curso, el documento se verá enriquecido en un nuevo proceso de reflexión y participación. Como resultado de esta nueva deliberación, el Consejo Escolar elaborará un informe, dictamen, que será remitido al Departamento de Educación. Posteriormente, en un tercer paso, el Departamento de Educación elevará al Consejo de Gobierno el documento del Acuerdo por la Educación para su puesta en conocimiento y, si así lo estimara, para su validación. Finalmente, el Gobierno vasco remitirá al Parlamento vasco dicho documento que recoge las bases, los principios básicos sobre los que se han alcanzado el acuerdo por la educación propuesto para su análisis y debate por parte de los grupos parlamentarios. Honaino akordiorako oinarrien dokumentuaren aurkezpena. Hau da prozesuaren lehen urratsa, dokumentu adostua, hezkuntza komunitate osoaren ikuspegi partekatua eta etorkizunerako hezkuntza sistemaren funtsezko printzipioa jasotzen dituen oinarrizko dokumentua. Datozen urteotarako gure herrialderako beharrezkotzat jotzen dugun hezkuntza zehazten lagunduko diguna. Lehen urratsa da, baina agian hauxe da garrantzitsuena, gure sistemak etorkizunean ardatz gisa hartuko duen oinarria. Eta oinarri honen gaina sakontzen jarraitzeko aukera izango dugu hezkuntza sistema guztia barne hartuko duen etorkizuneko hezkuntza legean. Pues bien, avancemos sobre unas bases que permitan en su día desarrollar una futura ley, que asienten los principios fundamentales sobre los que pensamos que ha de seguir avanzando nuestra educación, y no perdamos de vista que estamos ante un primer paso para un futuro desarrollo en profundidad de la Ley de Educación. Por nuestra parte, seguiremos perseverando en la búsqueda de acuerdos, en el acercamiento de posturas, porque realmente es nuestra forma de trabajar, auzolanean. La educación es un bien común que ha de superar posiciones enrocadas y que requiere de todos y todas. Desde la responsabilidad, desde el objetivo y la necesidad de alcanzar un acuerdo por el bien de nuestro sistema educativo de futuro, un acuerdo que sume. No olvidemos que estamos hablando de las bases de nuestra educación. Asko dago jokoan, hezkuntza gure etorkizuna da eta erronka handia da denena. Horregatik guztion konpromisoa behar dugu. Eta orain, azalpena ondoren izan ditzakezuen zalantzak argitzeko prest geratzen gara. Eskerrik asko, Uriarte Anderea. Vamos con el turno de los grupos. Tiene la palabra la señora Ubera. Eskerrik asko, Mahaiburu Anderea. Lehenik eta behin eskertu Uriarte Andreari emandako azalpenak, baina bigarren txandan bai eskertuko nuke egin ditudan galderei aldu zuen einean behintzat erantzutea. Eta lehenengo galdera da, hasteko, zerekin geratu behar gara, dokumentuaren bukaeran eta oinzuk bukaeran aurkeztu dituzun oinarriekin, ondorioetan ateratzen diren oinarriekin, edo dokumento osoarekin. Ze dokumentoan zehar arlo bakoitzean lantzen diren hainbat eduki, gero ondorioetan ez dira jasotzen. Orduan jakin nahi dut, zein izan da irizpidea ondorio hauek ateratzeko, zeren uler daiteke norabide desberdinetan dijoazela. Eta guretzat hori iruditzen zaigu garrantzitsua dela. Eta gero, hauek oinarriak baldin badira, kontutan hartuko direnak, oinarri hauek nola garatuko dira, nola zehaztuko dira, garatzeko ze praxi bideratuko da. Bai, eskertuko genuke galdera horri erantzutea. Esan duzunagatik, ulertzen dut, lehen bota dudan galderari erantzuten diozula lege berri bat egitea dela helburua, ez? Hemen esan dut bi aukera ditugula lege berri bat, edo eta benetan baldintzak sortzea, oinarri bat sortzea ditugun arazoak konponbidean jartzeko helburuarekin, eta horretarako lanketa sakon bat egin, hezkuntza komunitateekin, eragileekin, baita legebiltzar taldearekin ere adostasunak bilatzea. Eta gu faltan hori botatzen dugu. Bai, zeren hemen prozesuan, eragiletako norbanakoak hartu dute parte. Ez dago hezkuntza komunitatean lanketa sakon bat eta eztabaida bat. Legebiltzar taldeak ere alboratuak izan gara eztabaida horretatik. Orduan, karo, gero ona datorrenean, zer nahi duzu? Gu berriro kontraste guztia egitea eta ordua eragile guztiekin, hezkuntza komunitatearekin, edo eta gu hemen gara, gonbidatuak. Gonbidatua gara gero lege bat onartu behar dugunean. Ez dakit, ez? Iruditzen zait horren inguruan hausnarketa bat egin beharko genukela, nahiz eta, gure ustez hemen benetako protagonistak hezkuntza komunitateak diren, baina garrantzitsua ditzagu auzolan hori garatzeko, elkarlan hori garatzeko, guztien artean, kontrasteak, lanketak, hausnarketa horiek burutzea, benetako baldintzak sortzeko,
egoera egonkor bat sortzeko, ditugun arazoak konpontzeko, eta guztiok teorian aipatzen ditugun hitz polit horiek benetan barne bilduko dituen hezkuntza sistema bat erekitzen jarraitzeko. Bai. Guretzat, hori, esan dudan bezala, paperak dena aguantatu dezake, teoria oso polita izan daiteke, eta ñabardura teorian ez, ados egon gaitezke. Baina kontua da, gero, bermeak zeintzuk izango diren, ez? Aipatu ditudan bezala. Hau da, teoria hori garatzeko egutegi bat, kronograma bat, kronograma horretan neurriak zuzkidurarekin, hori guztia nola bideratuko da, ez? Ze, klaro, dokumentoak hor egon daitezke, baina gero horiek garatu egin behar dira, eta ez baldin badira garatzen, gaur egungo egoera berberan gera gaitezke, eta ez dugu aurreratuko. Zer gehiago, aipatu duzue, orain eskola kontseiluan dagoela, guztio dakigu eskola kontseiluan ez daudela eragile guztiak, eskola kontseilua ez dela loteslea, badakizu eskola kontseilua eragile guztiak egoteko, askoz ere parte hartzaileagoa eta dinamikagoa eta benetan lotesleagoa izateko lege proposamen bat egin genuela, hezkuntza sail honek tramitera ere onartu ez zuena. Orduan, karo, eskola kontseilutik aterako den dokumentu horrek ze zilegitasun izan dezake, baldintza hauetan. Ez? Parte hartu dutenek ere ez dute aukera izan talde guztietan egoteko. Hor sailkapen bat eginda, talde desberdinetan hartzeko aukera egonda, baina ez guztietan. Gero guztiek aukera izan dute ekarpenak egiteko, talde guztietan, jaso dira ekarpenak, zeintzuk izan dira ekarpen horiek, zeintzuk egin dituzte ekarpen horiek, aukera dagoeneko txertatuak daude ekarpen horiek dokumentu honetan, eskuratu ditzakegu ekarpen horiek, guri bai gustatuko litzaiguke ezagutzea egon diren ekarpenak. Eta legebiltzar talde bezala ere, nola gero lanketa bat egin behar dugun, ezagutzea, ikusteko, nun egon daitezken korapiloak, non egon daitezken puntu eman komunak, eta nun dinora jo genezaken. Iruditzen zaigu matiz horiek guk ere ezagutu beharko genituzkeela. Guk ados gaude eta bat gatoz Uriarte Andrea mesfidantzak alde batera utzi behar direla eta benetan aurrera egin baldin badugu hor elkarlan bat egon behar dela, baina mesfidantzak alde batera usteko ere ditugun arazoa konpontzeko borondate politiko bat egon behar da, auto politiko bat egon behar da, konpromiso bat egon behar da, gure ustez hitzekin ez da nahikoa, etorrek eskatzen du gure ustetan ditugun premia larrienei, ditugun arazoei konponbidea ematea, ez? Eta zalantzari gabe hor daukagu segregazioaren gaia guk desberdinduko genukena bizikidetzarena, zeren segregazioa ikusten dugu egunerokoan ikastetxeetan, eta ikastetxe egiten ez dago bizikidetza arazo. Bizikidetza arazoa beste toki batzuetan dago. Orduan iruditzen zaigu hor termino batzuk bereiztea eta behar dan bezala asaltzea garrantzitsua dela inolako nahasmenik ez sortzeko, ez? Zeren bestela gai arazoa baldin badiogu aurre egiten, ez? Teorian aipatzen ditugun eta teorian jasoko diren eta hainbatetan aldarrikatzen ditugun aukera berdintasuna, kohesioa, aniztasuna, baliogabeko hitzak bilakatuko ditugu, ez? Askotan demokraziarekin egin dugu bezala. Hainbeste esaten dugu, baina gero realitatean baliogabetzen da egiten diren ekimenekin. Orduan, iruditzen zaigu eskuartean ditugun arazoak konpontzea ezinbestekoa dela, ez? Mesfidantza horiek guztion aldetik alboratzen joateko. Eta hezkuntza eskubide bat baldin bada, zalantzari gabe, eskubide horien bermatzailea eskola publikoa da. Eta eskola publikoa indartzea, berritzea eta horretarako oinarriak sartzea, politikak esartzea, politikak garatzea, dagoen egoerari buelta ematea, dugun mai sektorialean dugun auziari konponbidean jartzea, ezinbestekoa izango da ere mesfidantza horiek garatzeko, ez? Azkenean, teoriatik edo hitzetatik eguneroko praxira jaitsi behar delako. Eta espero dut dokumento hau ez geratzea, ez kajoian geratuko den beste, ez izatea kajoian geratuko den beste dokumento bat, baizik eta baliagarria izatea, ez? Orduan, iruditzen zaigu hor, hainbat, ez, ekinbide beharrezkoak direla jorratzea. Zeren argi dago, momentu honetan, dugun eredua ez dela bideragarria. Ez da bideragarria dugun
dugun eredua, eta horretaz ere hitz egin beharko dugu etorkizunera begira arduraz jokatu nahi baldin badugu, eta benetan belaunaldi berriarekiko elkartasunez jokatu nahi baldin badugu, ez? Zeren hemen dugun sistema oso korapilatsua da, eta egia esan ez du errazten bizikidetza, ez du errazten korresponsabilitatea, askotan ere kapitalismotik bultzatutako balioak ere talka areagotzen dute, hezkuntza merkatu bilakatzen dutelako, eta gure ustez hezkuntza ezin da izan merkatu soil bat, baizik eta hezkuntza guztiok nahi dugu, ez? Gizarte solidario, autokritiko, autonomo, ikasia sortzeko, eta non herritar guztiek benetan egiazki aukera berdintasuna izango duten beraien bizitza proiektua garatzeko horrelako gizarte bat erekin nahi dugu, ez? Eta horretarako hezkuntza sistema ezinbestekoa da, guk behintzat horrela pentsatzen dugu. Beraz, hori ere argitu beharko dugu. Zen alde batetik dugu eskola publikoa, bestetik dugu eskola itunpekoa. Eskola itunpekoan ere sare desberdinak guztiak ia 100% diru publikoz finantzatuta, baina eskubide eta betabehar desberdinekin, eskuduntza desberdinekin, eta horrek ez du laguntzen, eta hori ere mahai gainean jarri beharko dugu, eta argitz egin beharko dugu ze zailtasun ditugun, eta horri nola buelta ematen diogun, eta zer nolako sistema berritu bat eraiki dezakegun gure gizarteari begira, eta ez beste gizarte batzuei begira, edo ez dakin nondik kopiatuta baizik, eta zer egin genezake hemen. Bai? Guztiok benetan guztiona den sistema bat eraikitzeko eta sentitzeko eta bizitzeko. Iruditzen zait, hau argitu beharko genukela guztion artean, korresponsabilitatez, bestela, ez delako bat ere erraza izango, ez? Zen azkenean, oinarrean duguna ere, erakunde publiko batetan gaude, diru publikoz finantzatzen da, guztio badakigu, hemen jasotako edukiak praktikara eramateko diru publikoa behar dugula, aurrekontua behar dugula, bestela zer izan geratuko dela, orduan, guzti hori joan beharko gara, ez? Xeetzen, garatzen, ez geratzeko dena airean, iruditzen ze guztiok eskertuko genukela argitasuna. Badakigu ez dela erraza izango, baina busti beharko gara eta gu behintzat bustitzeko pres gaude, pentsatzen dugulako orain dela momentua bidegurutze baten gaudela gizarte bezala, eta esaten dugun paradigma berri hori, por cierto, argitu behar didazuena, zuentzat zer den paradigma berri hori eta paradigma berri hori erantzuteko zuentzat zeintzuk izan beharko diren etorkizuneko hezkuntza politikak, buelta bat eman beharko diogu guzti horri. Ez, gizarte bezala garaiak aldatu dira, erronka berriak ditugu, dagoeneko gizartea gainetik pasatzen ari zaigu, eta edo aurre hartzen diogu guzti honi, erantzunkizunez jokatzen dugu, edo bestela, gizarte bezala jai daukago. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Bera Andrea. Como no hay representantes del Grupo Popular, vamos con el siguiente grupo, los socialistas vascos. Tiene la palabra el señor Pastor. Sí, muchas gracias, señora presidenta. Bueno, nosotros desde el Grupo Socialista queremos valorar positivamente esta iniciativa, ¿no? Es verdad que con contenidos probablemente demasiado genéricos, quizás no se podían hacer inicialmente de una manera, pero nos parece importante porque puede servir de base para alcanzar eso que todos reivindicamos habitualmente, que es el gran objetivo del pacto educativo en Euskadi para los próximos años. ¿Y por qué hablamos de pacto educativo? Pues porque entendemos que una ley de educación, una futura ley de educación, tiene que trascender de la simple aplicación de mayorías parlamentarias o de mayorías aritméticas para tratar de conseguir un consenso lo más amplio posible, no solo entre la comunidad educativa, sino también entre las fuerzas políticas de este país. Un pacto educativo que incluya garantías de calidad educativa, de equidad, de inclusividad, que coloque a la enseñanza pública en el lugar que le corresponde, porque es verdad que cada vez más se empiezan a detectar problemas y una inquietud creciente en la sociedad por un problema que la señora Ubera también comentaba, que era el tema de la segregación, y en el que la percepción ciudadana es que no está haciendo el mismo esfuerzo la red concertada que la red pública en este país. Eso es algo que, aunque no sea directamente uno de los contenidos que aparecen en el acuerdo de bases o en las bases del acuerdo, sería interesante tener en cuenta porque cada vez más, y las nuevas realidades sociales van a hacer que sea un tema que no desaparezca del
de la opinión pública ni de las preocupaciones ciudadanas, probablemente vaya más, es importante tenerlo en cuenta, ¿no? Y sobre todo es importante que se establezca el criterio de repartir equitativamente las cargas y las responsabilidades entre la escuela pública, que debe constituir el eje del sistema, y los centros concertados con fondos públicos, que son la inmensa mayoría aquí en Euskadi, ¿no? Para que colaboren también con los públicos en ese esfuerzo educativo en la misma medida que lo hace la escuela pública. Asuntos como la extensión y la mejora del trilingüismo, o la estabilidad y la formación del profesorado, o la mejora de los parámetros de la calidad educativa, son elementos troncales que deben constituir el pacto educativo y que deben ser la seña de identidad de nuestro nuevo modelo para los próximos años. En cualquier caso, es verdad que esto es un proceso que va por fases, ha terminado la primera fase, ahora tenemos el documento en manos del Consejo Escolar y, aunque solo sea por prudencia, nosotros queremos esperar a conocer la opinión del Consejo Escolar sobre ese documento, las valoraciones que hacen del mismo, para tener una valoración más completa de este proceso que está recién iniciado y que esperemos que dé lugar al objetivo que todos perseguimos, que es un gran pacto educativo vasco que dé estabilidad y calidad a la educación vasca para las próximas décadas. Muchas gracias. Eskerrik asko, Pastor Jauna. Tiene la palabra por parte del Elkarrekin Podemos el señor Martínez. Bai, egunon, eskerrik asko mahaiburu andrea eta eskerrik asko ere Uriarte andreari emandako azalpenengatik eta dokumentua hemen azaltzeagatik. Gure ustez, eta nik uste hori talde guztien iritzi izango da, gaurko gaia eta gaurko testua edo prozesua oso garrantzitsua da. Euskal hezkuntza sistemaren etorkizuna markatzen duelako, eta baita ere hezkuntza sistemaren etorkizuna markatzen duen heinean ere euskal gizartearen etorkizuna markatuko edo behintzat bideratuko duelako, ezta? Egia da, hasieratik Elkarrekin Podemos taldetik kritikoak agertu izan garela dokumentu honekin eta prozesu honekin, baina baita ere beti bezala oso propositiboak, beti hezkuntza batzorde honetan eta leku guztietan kritikak egiten ditugunean ere gure alternatibak plazaratzen, ezta? Kritikoak agertu ginen aurkeztu zen momentuan, arrazoi ezberdinegatik. Egia esateko dokumentu oso generikoa delako eta ikusiko dugu nola garatzen den, baina momentuz jakin gabe jarraitzen dugulako zuzen eta zintzotasunez zeintzuk izango diren etorkizunerako sail honen helburuak. Baita ere, pentsatzen dugulako 1983ko hezkuntza publikoko legea guztiz jorratu gabe dagoelako eta lege horretan zenbait elementu oso garrantzitsuak direlako gure hezkuntza sistemarako eta hainbeste urte eta gero hori garatu gabe oraindik daude. Akordio hau momentu honetan behintzat zenbait eragile oraindik kanpo uzten izan dituelako, baina ikusiko dugu momentu honetan zer parte hartze ematen den, bai eskola kontseiluan eta beste eremu batzuetan. Egia esateko gai batzuk jorratzen dira, baina gai oso garrantzitsu bat ez da jorratzen, finantzazioaren asuntua, eta ez dugu esaten zenbat aurrekontu konkretua urte bakoitzean, baizik eta ze proiektzioa etorkizunerako, barne produktu gordinarekin konparatuta, aurrekontuen proiektzioarekin konparatuta, ze aurrekontua izan behar dugu hezkuntza sistema garatzeko. Baita ere, kezkatuta gaude eta garbi esaten dugu akordio edo dokumentu honetan plazaratzen da lege berri baten beharra eta lege horri Euskal Hezkuntza legea uste dute duela izena eta hori desberdintasun nagusi bat dago daukagun legearekin, publiko hitza legearen tituloan kentzen da eta hori igual txorakei bat da igual dela batzu igual iruditzen zaie, baina guretzat oso garrantzitsua da hitz hori kentzea. Baita ere bizikidetzaren asuntua egia da testuan jorratzen dela, baina egia da
nik uste dut hezkuntza sistema daukan erronkarik nagusienetarikoa dela, eta uste dut oraindik asko egiteko, asko eztabaidatzeko eta asko akordatzeko geratzen dela, eta nik uste dut igual zehaztasun gehiagorekin jorratu behar dugula, edo hori eraginkor batean etorkizunera begira arazo hori, segregazioen arazoa ez eukiteko. Con el proceso, pues hasta el momento, por lo menos sí que, como decía al principio, pues bueno, hemos hecho alguna crítica. Nos parece, por lo menos hasta el momento, insuficiente. Ya se mencionó en su momento en una nota de prensa también que emitimos en su momento, y sí que a la hora de cómo se ha hecho el debate, creo que también lo dije en esta comisión, hay 5 temas o 5 grandes ejes que podrían ser estos o podrían ser cualquier otro, y pensamos que quizás la definición de lo que es el proceso del que se ha hecho en estos momentos podría haber sido de otra manera, incluso con las mismas personas, los mismos agentes que han participado, un diagnóstico, una definición colectiva de los temas a trabajar, más que empezar con un proceso que está dirigido desde el primer momento con una propuesta por parte del gobierno. Pensamos que el diagnóstico inicial, el ponerse de acuerdo en que 1, 2, 3, 4, 5, los que sean, que pueden ser 5, pueden ser 6 temas a desarrollar, y sobre todo el horizonte de financiación, como decía al principio, nos hubiera parecido igual más interesante, ¿no? Sobre todo teniendo en cuenta que si en el propio documento así lo dice, y todos los grupos estamos de acuerdo, que si el acuerdo es el gran acuerdo que se está buscando para el futuro del sistema educativo vasco, no tenemos que ir necesariamente con prisas. O sea, me refiero que en vez de 3 meses pueden ser 6. O sea, no digo que el gobierno necesariamente esté yendo con prisas, sino que se puede hacer, y nuestra propuesta en ese sentido sería diferente. Y lo mismo con Irekia, que no solo con este tema, pero hemos detectado en este tema, en el plan director de vivienda y en otros muchos temas, que la participación es bastante escasa. Entonces, eso es verdad, que la participación es voluntaria por parte de la sociedad, pero yo creo que nos tiene que hacer una reflexión. Tenemos una herramienta potente que es Irekia. Yo creo que no le prestamos, o desde el gobierno, de los distintos departamentos, se le presta una atención deficiente. Sí que se publican las cosas, sí que está todo ahí, pero creo que el ejercicio de intentar que la ciudadanía participe más activamente, que sabemos que es un tema muy difícil, pero bueno, yo creo que se pueden hacer esfuerzos en ese sentido. Cuanto al contenido, es verdad que, como se ha dicho, bueno, pues son las bases, y como en muchos casos, pues claro, son bases más abiertas, más de filosofía. Yo creo que el verdadero debate que vamos a tener ahora es en la concreción de todos estos grandes fundamentos. No quería decir titulares, porque es un documento amplio. Creo que se entiende lo que quería decir. Creo que ahora la concreción, los temas que están saliendo, creo que es donde vamos a tener los mayores debates. Creo que en algunos casos el documento, ni yo quiero pecar de lo contrario, pero creo que el documento muchas veces también es excesivamente triunfalista. Por ejemplo, cuando habla de la garantía de equidad en el sistema educativo vasco, creo que los elementos que se han puesto encima de la mesa en esta comisión por distintos informes de ONGs, de las AMPAs, de los propios rankings, que en este caso a mí me importan menos que las percepciones también que las AMPAs tienen, que los informes de ONGs de nuestro país. Creo que para solucionar un problema, creo que tenemos que partir de la premisa de que tenemos ese problema, de la dimensión de ese problema, y que las medidas que tenemos que poner para garantizar, en este caso sí, a futuro, solucionando las cosas que podamos ir solucionando, la equidad del sistema
educativo vasco, creo que si no partimos de una asunción categórica de que el problema es grande y que, como decía en la intervención el señor Pastor, es verdad que la sociedad a la que vamos es una sociedad cada vez más compleja y que tenemos que poner las bases para que los problemas que tenemos ahora no se reproduzcan y no vayan a más. En cuanto al tema de la autonomía de los centros, yo creo que haríamos más desarrollando las potencialidades que tiene sin desarrollar, como decía al principio, la ley de 1993. Creo que es por donde tendríamos que ir. Y pues bueno, como decía al principio, sí que pues hemos cuestionado el proceso, lo vuelvo a decir, desde un punto de vista propositivo en todos y cada uno de los lugares en los que hemos estado. Nos preocupa, y vuelvo a decir, la no definición, creo que calculada en este caso, ¿no? Que en estas bases se hace de la definición de la nueva ley, del sistema educativo vasco en genérico, de esa no definición del proyecto educativo en cuanto a las redes de Euskadi. Nos preocupa porque lo que nos está llevando la realidad en estos momentos es a un debilitamiento del sistema educativo, de la red pública, y nos preocupa, y lo vamos a decir en todos y cada uno de los lugares. Nuestras aportaciones, cuando llegue el momento también en el Parlamento, van a ir por aquí. Creo que no tampoco va a ser sorpresa de nadie. Y en principio, en líneas generales, serían esas las dudas que todavía tenemos con este acuerdo, que son dudas compartidas también con otros agentes y con otras personas, y por tanto pues bueno, seguiremos atentos el proceso y seguiremos haciendo nuestras propuestas de aquí en adelante. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Martínez jauna. Tiene la palabra la señora Berrizábal por parte de los nacionalistas vascos. Eskerrik asko batzordeburua, egun on guztioi. Lehenik eta behin gure taldearen esker ona adierazi nahi diet Uriarte Andreari, Garamendi Andreari eta Alonso Andreari emandako azalpenengatik. Eta era berean gure taldearen esker ona hizketagai eta aztergai dugun prozesu hau abian jarri izanagatik. Baita aprobetxatu nahi nuke gure taldearen eskerrona adierazteko euren jakintza, esperientzia eta denpora prozesu hau elikatu eta berazteko eskaintza onartu eta azken hilabeteetan lanean aritu diren pertsona horiei guztiei. Izan ere, horien jakintzak eta esperientziak aberastu egiten du zalantzari gabe eta ikuspuntu desberdinak ematen dizkio prisma desberdinetatik jorratu behar diren gai hauei guztiei. Prozesuari berari dagokionez, prozesuaren diseinuaren oinarrian bertan parte hartzea egon da, parte hartzea eta aniztasuna, eta legebiltzar taldeok hasieratik bertatik jakin dugu honen berri, Jaurlaritzaren ekimenez eta Jaurlaritzaren eskuti bertatik hemen batzordean. Hasieratik bertatik jakin dugu, lehen momentuetan hezkuntza komunitateko ordezkariek izango zutela hitza, akordioaren oinarriak adosteko ahalegin honetan, eta gero etorriko zela legebiltzar taldeon txandan. Izan ere gu ez gara hezkuntza komunitateko kide, ez da hezkuntza arloko eragile ere. Eta izango dugu, hasieratik jakin dugun bezala, gure iritzia emateko aukera. Egiturari dagokionez, edo planteatu diren bost gaiei dagokionez, prozesuaren berri ematera etorri zinenean esan nuen bezala, gure taldea bat dator, gogoeta edo hausnarketa antolatzeko identifikatu dituzuen bost arlo nagusi horiekin, edo bost gai nagusi horiekin, modernizazioa, bizikidetza, hizkuntzak, ebaluazioa eta ikastetxeen autonomia. Izan ere, bost arlo nagusi horietan sailkatuta aztertu dira, horren garrantzitsuak diren beste hainbat gai, dokumentua irakurtzen duen orok ondo ikusten du hori. Modernizazioaren barruan aurkitu ditzakegu ez soilik teknologia, baizik eta metodologian eraldaketa, egituran egin beharreko egokitzapenak eta bar. Bizikidetzaren kasuan ez bizikidetza arazoak dauden ala ez, baizik eta aniztasuna, esku hartze sistema berriak, familiekin batera nola elkarlanean jardun behar dugun, eskolaratzeak nola egin behar dugun. Hortaz hainbat eta hainbat gai dira, gai nagusi horien barruan jorratu direnak. Postu egiten naiz, talde guztiok hausnarketa interesgarriak jaso direla, uste dugulako, uste dut abia puntu oso positiboa dela hori,
Eta hausnarketa horiek printzipio nagusi batzuk identifikatzea ahalbideratzen digute. Hau da, sistemak zein norasko jarraitu behar duen esaten digute hezkuntza komunitateak eta hezkuntza administrazioak elkarlanean landutako gogoeta hauek. Esaten digute nondik nora egin beharko lukeen sistemak, zer den moldatu beharrekoa, zer egokitu beharrekoa, zer den ondo egiten ari garena, eta norantz jarri behar dugun sistema. Dagoeneko egin diren gogoeta hori ez gain, seguru gaude eskola kontseiluaren baitan egingo den gogoeta horrek ere eskuartean dugun dokumentua aberastu egingo duela, gogoeta berriak jasoko direla edo dagoeneko daudenen inguruko zehaztapenak proposatuko direla edo egokitzapenak proposatuko direla. Eta legea aipatu da, behin eta berriro, hezkuntza legea aipatu da, behin eta berriro. Zalantzezina da hezkuntza komunitateak bat egiten duela Eusko Jaurlaritzarekin, Euskal Hezkuntza lege bat onartzea helburu bezala finkatzen duenean, guk ere hala uste dugu. Baina uste dut bi plano ondo desberdindu behar direla izan ere, beti esan dugun bezala legea tresna bat da, erraminta bat da. Eta legea landu eta adosteko gai izango bagara, aurretiaz oinarri batzuk adosteko gai izan beharko gara. Lehengo legebiltzarretik kanpo eta gero legebiltzar barruan. Bestela nekez egingo dugu inolako legerik. Horregatik uste dugu duela berebiziko garrantzitsua abian den gogoeta saio honek. Eta oinarri batzuk eta printzipio nagusi batzuk finkatzeko gai bagara, errazago egingo dugu gero, aurrerago zehaztapenetara jeisteko ariketa. Horregatik uste dugu finkatu egin behar dugula nolako sistema nahi dugun, zein norabidetan joan behar den, eta orduan jakingo dugu zein baliabide behar ditugun. Eta baliabideaz ari naizenean izaera desberdinetako baliabidez ari naiz, ez soilik finantziazioaz. Finantziazioaz ere hitz egin beharko dugu, baina behin definituta dugunean zer den nahi duguna, zer den egin behar duguna. Esan bezala orain Eskola Kontseiluan dago dokumentua, hezkuntza eragileek eratutako foroan dago dokumentua, legebiltzar taldeon txanda heltzen denean, gustora aztertuko dugu, dokumentuari egin zaizkion ekarpen berriak eta moldaketak, eta guk ere gure ekarpenak egingo dizkiogu, eta gure ahalegin guztia egingo dugu legebiltzar honetan kapaz izan gaitezen kanpoan hezkuntza eragileek lortu dituzten akordio horiek edo antzekoak berresi ahal izateko eta horien gainean eraikiz ahalegin guztia egingo dugu Euskal Hezkuntza lege bat onartu ahal izateko. Besterik ez, eskerrik asko. Eskerrik asko, Berriozabal Andrea, es el turno de la consejera para contestar a todas las preguntas. Eskerrik asko eta eskerrik asko denei zuen hausnarketagatik. Uste dut beti baliotxoak direla eta azkenean aberazten dute beraiek ere prozesua. Hemen gauza ezberdinak komentatu dira alde batetik prozesua gero ja gehiago pizka bat zehaztapenetan sartu gara, ez? Prozesua nolabait izan genuen agerraldia esplikatzeko zein zen prozesua eta zein zen helburua. Orduan, prozesu honetan eta baita gaur esan dut hasieran pizka bat nolabait ezarrita dago momentu ezberdinetan parte hartze ezberdinak egoteko eta azkenean jende guztia da gizarte osoa bere osotasunean aukera izateko parte hartzeko. Bai eragileak, bai gizartea bera, bai legebiltzarkideak. Horregatik esaten dut, prozesu izan da, hasieran hau gaur aurkeztu duguna izan da lehenengo fasearen nolabait, lehenengo momentuaren lortutako eta adostutako dokumentua. Orduan hor agertzen dira arlo batzuk eta hoien inguruan lan bat eginda eta hor adostasun bat eginda. Hor parte hartu dute hasiera batean pertsona batzuk, baina pertsona horiek nolabait dira eragileen ez dute esango ordezkaria, baina beraien sensibilitateak zergatik izan dira denetatik, izan dira sare ezberdinetatik, guraso, irakasle, ikasle, sindikatu, beste instituzio batzuetatik, orduan nolabait eragile hezkuntza eragileen artean hor
adituak nolabait diren pertsonak parte hartu dute lehenengo momentu batean. Gero hor lehenengo dokumentua sortu zenean, eta hau hasieran otsailaren 5ean aurkeztu genuena, ja berriz eragile guztiei edo gutxienez, hor 34 eragile ditugu normalien harremanak zuzenean hoiei aurkeztu genien dokumentua, eta hor ireki zen epe bat ekarpen guztiak jasotzeko, eta hor ziren 2 aste eta piko, 3 aste izan ziren. Hor egon dira 114 nolabait zenbaki bat esateagatik ekarpen, erdia baino gehiago txertatu dira dokumentuan, hau da, aberastu dute dokumentua, eta beste batzuk ez dira kontutan hartu, batez ere, ez delako nolabait ados dokumentuaren espirituarekin. Hau da, edo zehaztapen gehiegi eskatzen zutelako, eta ez da oinarrien dokumento baten helburua hoie jasotzea, edo, adibidez, hemen aipatu denara baita finanziazioa. Zeren, hasieratik guk izan dugu oso argi, hau dala oinarrien dokumentu bat. Hau da, honek zer ezain edu. Guazen definitzera zelako hezkuntza sistema nahi dugun gure etorkizunean. Zeintzu dira hezkuntza sistema horren oinarriak. Ados jarri behar gara puntu guzti horietan. Eta gero ikusiko dugu nola garatzen da hori. Eta nola garatzen da hori, esan nahi du, hasi behar gara ikusten zelako zehaztapenetan. Eta lehenengo izango da, igual lege bat behar duela, gero beste garapen normatiboak behar izango ditu, gero guzti horietatik abiatuz zelako politika garatzen denen, eta noski finanziazioa. Horregatik izaten da, hau izan da lehenengo pauso bat, oinarrien dokumentu bat, pizkat jakiteko benetan etorkizunean zelako hezkuntza sistema nahi dugun. Ubera Andereak galdetu duzu, bakarrik hartu behar ditugun 20 lerro horiek, edo dokumentu osoa, nik uste dokumentu osoa. Hau da, lerro horiek nolabait dira pizka bat gida bezala gero jakiteko nola garatzen da neurri horretan akordio bakoitza. Zertan hitz egingo dugun. Baina hori da dokumentu osoa da. Hemen ez da bakarrik adostu puntu bakoitza edo oinarri bakoitza. Adostu da dokumentuaren edukina. Hori da adostu dana. Beraz, hori alde batetik. Gero, ekarpenetan, nik uste dute hor Martínez jaunak esan duena zenbait eragile kanpoan geratu direla, ez dut uste. Zeratik azkenean eragile guztiek esan dute aukera parte hartzeko. Modu batean edo bestean, baina parte hartzeko. Pertsonak eta eragile eta ordezkariak. Eta hemen egon dira denetatik. Egon dira pertsonak bidali duten beraien iritziak eta ekarpenak, egon direla beste entidade batzuk, egon da denetatik. Horregatik esaten dut, aukera parte hartzeko guztiz irekita egon da eta zabala izan dela. Gero, behin eta berriro, batez ere, Ubera Anderea esan duzu, honek ez duela konpontzen ditugun arazoak. Hau da, akordio honek ez du horren helburua. Hau da, konpontzeko momentu honetan ditugun arazoak. Edo arazoak, edo egoerak, zeratik, hemen dena ez dira arazoak. Hemen esan dugu, hau da, guazen oinarriak adostera, oinarriak adostuta daudenean, hoietatik abiatuz, eta hori da gobernu honen konpromisoa, lege bat egin behar da. Orduan, baina, adostuta baldin badaude zeintzuk diren oinarriak, gero hortik guazen lantzera legea, eta noski lege hori hemen legebiltzarrean eztabaidatuko da. Legebiltzarrari dagokiolako. Orduan, nik uste dut hori izango da, eta horrekin lotuta
izango dira, jarri behar diren baliabideak, nola, normatibak, planak, finanziazioa eta abar. Zatik, ez gara hasiko esaten, zer egin behar den azkeneko zehaztasun arte, eta gero alderantziz, uste egin behar duguna da, pizka bat markoa jarri, eta marko horretatik ikusi nola egiten den garapena. Esaten duzu egutegia, kronograma, eta bestalde Martinez jaunak esan du ez dugu presarik izan behar. Nik uste dut hau landu behar dugula eta adostu behar dugula. Orduan hemen ezin dugu jarri kronograma bat esanaz noiz bukatzen den, saiatzen ari gara nolabait epe batzuetan kokatzeko gauzak, eta hori izan horregatik nik esan nuen, prozesu aurkeztu nuenean, esan nuen 3 momentu ezberdinetan, eta gure asmoa zen orain kurtso hau bukatu baino lehen, legebiltzarrera ja lortzen dugun bidaltzea dokumentua. Orduan, hor egon da kronograma bat. Zelako zehaztasunarekin, gero legebiltzarrean zenbat iraungo duen eztabaida nik ezin dut esan. Eta honetan esateko, nik eskola kontseiluarekin komentatu nuen, zenbat denbora behar duen ere eskola kontseiluak bere prozesu egiteko. Nik ez diote markatu hola zehatz-mehatz. Bakoitzak ikusi behar du. Kronogramaren arabera, gu aur daukagu gure mugak zentzu dira, gure konpromisoak, eta gero, hor daukagu legearen inguran esaten badugu, hor dago egutegi batean, noizko espero dugun hezkuntza legea aurkeztea legebiltzar honetan. Garatu behar direla, horregatik da adostasuna behar duen dokumento bat. Pentsatzen dugulako adostasuna baldin badauka hemen guztioen konpromiso egon behar dalako. Hori horrela ikusten dugu. Gero egon pizka bat sartu zaite, komentatu duzu zenbait zehaztapenetan, ez? Guk hor bizikidetzaren arloan, eta baita Berriozabal andereak baita komentatu du, ez? Naiz eta ematen du arlo bat, 5 arlo diren eta hor gauza asko kanpoan direla, ez? Arlo bakoitzean gauza asko daude. Eta hori ikusi behar dugu. Eta bizikidetzaren arloan, guk hartzen dugu bizikidetza azkenean bere osotasunean. Eta hor ikusten dugu bizikidetza hori lortzeko zenbait egoerari aurre egin behar diogula. Hemen aipatzen da segregazioarena eta abar, eta hor dokumentuaren arabera zehaztasunetan esan behar nuen erori gabe, baina zehaztasuna jarri gabe, pizka lerroa markatzen dira gutxi gora bera nondik joan behar diren guzti hori egiteko. Aipatu da hor ere prozesuan zelako legitimidadea daukan eskola kontseilua. Nik uste dute eskola kontseilua legitimidade osoa daukan. Eta hemen legebiltzar honetan, askotan, zuek ere, talde bakoitzak erabiltzen du, eskola kontseiluak egiten duen txostenak eta aholkuak eta diktamenak erabiltzen dira esateko eskola kontseiluak hau esan duela, beraz, bere arrazoia, goi organo bat da eta jasota dago lege batian. Onar dezakegu, eta horregatik badago proposamen baita hemen legebiltzarrean, igual sortu zenetik ona aldatu behar dela konposizioa eta beste eragile batzuk egon, baina hori ere pendiente dago hemen erabakitzeko, eta uste dut bere bidea izango du, baina legitimidade guztia dauka beraien diktamena, zeratik azkenean gobernutik ateratzen edozein dekreto legea eta pasatzen da eskola kontseilutik, zeratik azkenean da ordezkatuta dago neurri batean gure eragile guztiak.
Martin, jandazuk ere esan duzu zure kezka Euskal Hezkuntza Legea kentzen diogula publikoaren hitza, ez? Hemen nik uste dut hezkuntza legea denoentzat izan behar dela. Eta uste dut horrela direla lege guztiak edozein tokitan. Hau da, gizarte osoarentzat. Gero nola zehazten den bakoitzari dagokiona eta hori beste gauza bat izango da. Baina gure ustez lege bat ezin da izan bakarrik gizartearen zati batentzat. Izan behar dela denoentzat. Hori publikoa izena kentzea legearen izenatik ez du esan nahi besterik. Hau da, sistema osoarentzat. Gero hor barruan hemen eztabaidatuko da nola lantzen den guzti hori. Ez dakite zerbait ezten zaidan, Bueno, ziurazki, eta ados nago zuk esan duzuna irekiaren parte hartzearekin, hau da, egia da, irekia da tresna oso potentea, eta, pues bueno, ez dela erabiltzen denoi gustatuko litzaiguken hainbeste. Zergatik, bueno, pues egia da, guk jaso ditugun ekarpenak oso gutxi izan dira irekien partetik, baina igual zuzenean jaso dugu. Osa, ez dut esaten eragileen partetik, eta beste pertsona batzuk zuzenean idatzi dute sailera, eta bueno, hartu dugu eta kontutan hartu ditugu ere. Horregatik esaten dut, bueno, bai, hor daukagu, baina hau da guztien erronka bat, zer da, ez da bakarrik gobernuarena, zergatik gizartearena, hor dago tresna bat, eta denen artean bultzatu behar dugu hori erabiltzea. Azkenean, pues, aukera ematen du gizarte osoari parte hartzeko gobernuaren edozein prozesutan. Eta igual ziurazki zerbait geratu zaidala erantzun gabe, baina bueno, hurrengo txandarako utziko dut. Eskerrik asko, Uriarte Andrea. Vamos con el turno de réplica. Tiene la palabra por parte de H. Bildu, la señora Overa. Bai, bukatzeko zan nahi nuena zan, gaurko agerralditik ez noala lasai. Nituen kezkak ezaizkita argituak geratu, zoritxarrez, iluntasun gehiago ikusi ditut argitasunak baino, eta azalpenak kontraesanez beteta ikusi ditut. Zen ez dakit lapsus bat izan den, edo benetan hori zen esan nahi zenuena, ez? Aipatu duzu Uriarte Andrea, akordioak ez du helburua erasoak konpontzea. Ni suposatzen nuen akordio honek ere, ez? Arazoak konpontzea duela helburu, ez? Oinarriak, adostuko diren oinarriak suposatzen dudalako konponbide horretan definituko diren politiken norabidea markatzen dutela, ez? Eta gero esan duzu, baina hemen helburua legebiltzarrak lege bat egitea da, eta legebiltzarrean onartutako legeak eman beharko du konponbidea. Orduan, berriro egiten duzuna da, ez? Erantzunkizuna beste batzuen gain uzten duzu. Orduan, erantzunkizuna hemen baldin badago, zergaitik hasieratik ez da legebiltzarkideekin prozesua konpartitua izan. Edo aurpegi garbiketa bat izan da prozesu guztia. Ez dakit, zalantza geratu zaigu, zentzu horretan. Eta kronogramak, bai, egutegiak, ez daukate zer ikusirik presarekin edo luzamenduekin, baizik eta borondate politikoaren arabera, kronogramak izango dira, nolabait egutegiak, nolabait epe motzegagokoak izango dira, ertainagagokoak edo luzeagokoak, baina bakarrik horiek nolabait egiten duena xehetu eta planifikatu eta nolabait aurreikuspen bat egin, ez? Zer politika zehaztuko diren, zer neurri zehaztuko diren, noiz, zer suskidurakin, eta azkenean erakusten dutena da nola egikaratuko den teorian hitz egiten duguna. Odan, guretzat hori importantea da, ezinbestekoa da, bestela hau paper hutzean geratuko da, kajoian geratuko da, ze ikusten dugu dokumentu askorekin zer gertatzen da, baita legeekin ere.
interesatzen direna betetzen dira, beste batzuk ez, gero garapen normatiboan sartzen baldin bagara ere, gero hori momentuko gobernuaren borondatearen baitan geratzen da, orduan dena airean geratu daiteke. Eta egin den prozesu guztia, ezer ezean, eta horre guri, kezka sortzen dugu, ez? Aipatu duzu ere, ekarpen batzuk ez zirela jaso, ez etozelako bat dokumentuaren espirituarekin, eta jakineko genukena da, zein da dokumentuaren espiritua. Jakineko genuke, zein da dokumentuaren espiritua. Eta gero aurreko txandetan, ahaztu egin zait hainbat galdera, dokumentuaren inguruko edukien inguruan hainbat galdera egitea, bukatzeko galdera horiek egingo ditut, baina horietan sartu aurretik, galdera nagusi bat. Demagun, dokumentu honen interpretazio aurrerakoiena egiten dela. Demagun. Gero, hau, nola aplikatuko da Lomceren markoaren baitan? Nola sartuko dugu indarrean? Lomceren markoa indarrean baldin badago. Ez dakit, ez? Iruditzen zaigu ñabardura garrantzitsua dela. Galdera, ez didazu erantzun zuentzat zer den paradigma aldaketa, ez? Eta paradigma zuek buruan duzuen paradigma aldaketa horri erantzuteko zen neurri proposatzen dituzuen. Dokumentuan behin eta berriz zuzentasunaz hitz egiten da. Nik zehazki ez dut oso ondo ulertu zuzentasun horrek zer esan nahi duen. Hirugarren horrian hasten da eta maiz aipatzen da eduki bada. Gero jasotzen da ere pentsamendu eta sinesmen askatasuna. Zehazki ez dakit horrekin zer esan nahi da, ze bueno, oraindik behintzat, estatu akonfesional baten barruan gaude, ez dakit, diru publikoz finantzatuta, hezkuntza sistema lekoa bultzatu behar dugu, ez dakit, zer esan nahi dan horrekin, ez? Gero dokumentuan, zehatzago hizkuntza trataeraren atalean, baina hitz egiten da hezkuntza sistema eleaniztunaz. Hitz egiten da, ez dakit lerro artean irakurtzen dudalako, baina esaldi berean ez da joaten euskara ardatz duen sistema eleaniztuna, baizik eta etengabe hitz egiten da soilik hezkuntza sistema eleaniztuna, eta ero aparte, noizbenka jartzen da euskara ardatz edo euskal kultura ardatz duena. Bai, baina ez doa bat, eta ez dakinik, kezka sortarazten dit. Gero aipatzen da ere, jasotzen den markoa Europako 2020 da, eta estrategia horren baitan kokatzen du, horrek ere guri kezkak sortarazten digun. Bizikidetzaz ari denean, aipatzen dira zeharkako kompetentziak, eta zeharkako kompetentziak azpimarratzen dira, baina guk adibidez, lanbide heziketako lege proiektuaren tramitazioan zeharkako kompetentziak azpimarratu nahi izan ditugu, eta atzera bota zaizkigu. Orduan, bueno, gure zalantzak baditugu. 51. horrian, kuriosoa da, hemen daukat, azpimarratu dut, esaten da, autonomia handiagoak berekin dakar ebaluazio eta kontu emate mekanismoak ezartzea ikastetxeetan, administrazioan eta oroar hezkuntza komunitatean, zentzuzkoa. Vale. Hezkuntza sistemak erronka handiak dituenez, ezinbestekoa zaio informazio publikoa eta gardena jasotzea ikastetxetik, haiei emandako baliabideak nola erabiltzen diren jakiteko. Bai eta haiekin lortutako emaitzak balioesteko ere. Kontuan hartu inguruko gizartearen, ekonomiaren, kulturaren eta hizkuntzaren eragina. Kontua da, momentu honetan badakigu burokratizazioarekin zer nolako arazoak izan ditugunez. Orduan, burokratizazioan sakondu behar dugu edo benetan ikastetxen autonomian sakondu behar dugu. Bai? Eta, bueno, galdera gehiago geratzen zaizkit, baina gaur denborarekin ez naiz oso ongi ibili, eskerrik asko. Eskerrik asko, Beranderea. Como no hay tampoco representantes del Grupo Socialista, tiene la palabra por parte del Elkarrekin Podemos el señor Martínez. Bai, eskerrik asko. Oso labur, lehenik da behin barkamenak eskatu behar ditut orain beste bilera bat daukadolako, eta horrexatik ez ditut galderik egingo, baina bai, giren ustea berriro, zalantzak eta proposamenak berdinak direla, eta ere niri begira esan duzuenez, eskola kontseiluari buruz, nik ez dute dudan jarri bere lana inondik inon, arlesati bakarrik
hori azaltzea, egia da, proposamenak egin ditugula Eskola Kontseilua bere konposizioa moldatzeko edo betzeko, baina, bueno, bere lana ez dugula inondik inon dudetan jartzen, bakarrik hori, eskerrik asko. Eskerrik asko, Martínez jauna. Tiene la palabra la señora Berriozabal. Bai, eskerrik asko batzorde burua. Nik ere labur-labur berresteko gure taldearen jarrera eta borondatea legebiltzarrari dagokion unean, lan egiteko dagokion unean, ahalik eta akordiorik zabalena lortzeko. Eta nik uste dut dokumentuaren oinarrean edo espirituan badagoela kontu bat argi. Da, eragile edo hezkuntzarekin zerikusia duten izaera desberdineko eragile guztien artean akordio minimo batzuk, oinarri minimo batzuk adostu ahal izatea, gero ikustea ia kapaz ote garen eragile politikook hezkuntza eragileen mailan egoteko, eta guk ere adostasun minimo batzuk lortzeko eta hortik abiatuta Euskal Hezkuntza sistema osoarentzako lege bat adostu ahal izateko. Uste dut hori izan dela prozesu osoaren espiritua, helburua, akordio minimo batzuk lortzea, printzipio orokor batzuk definitzioa, eta hortik aurrera egokituko da zehaztasunetara jeistea, eta behin definituta zein izango den zehaztasun horien arabera, eta maila desberdineko lege garapenekin kontuan hartuta ze baliabide beharko ditugun hori guztia abian jartzeko. Uste dut prozesu egokia dela, orain arte behintzat hezkuntza eragileak maila honean erantzun dutela, modu eraikitzailean jardun dutela, eta guk ere hala jardutea espero dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Berriozabal andrea. Tiene ahora el segundo turno de palabra la señora consejera. Bai, eskerrik asko. Bueno, zenbait azkenoko puntuak argitz aldera ez. Batez ere Ubera andereari, hau da, nik esan dudanean akordiola ez dula bilatzen arazoa konpontzea, esan nahi dut, hor barruan idatzita dagoena ez da neurri bat arazo bat konpontzeko. Izan da, modu bat esateko, hau da, hor oinarriak jasotzen direla, noski oinarriak dira, gero aurre egiteko daukagun egoerari eta arazo guztiari. Ez da, bai, noski direla, daukagun momentu honetan eta etorkizunean izango dugun igual beste egoera ezberdinak eta arazo ezberdinak izango ditugun, hor markatzen dira oinarriak eta horietatik abiatuz jartzen diren neurriak aurre egiteko arazoei. Horrek ez du esan nahi ez dugula aurre egingo, baina esan nahi nuena zen hor dokumentu honetan ez direla neurriak jartzen arazoei zuzenean aurre egiteko momentu honetan. Hori izan zen ere, eta horrekin lotuta, zuk galdetu duzu, zergatik batzuk dokumentuaren espirituarekin ez etozen bat, eta batez ere hori zen, zergatik batzutan izaten ziren zer baliabide jarri behar diren hau indarrean jartzeko hor lantzen den edo planteatzen den oinarria. Horregatik esan dugu, dokumentu honetan oinarria jasotzen dira, baina ez dugu jasotzen zelako baliabideak jarriko diren, eta nola garatuko diren, hori zen. Hori izan da arrazoia ez jasotzeko ekarpen horiek. Beste guztiak nolabait edo ja jasota zeuden edo jaso egin dira. Baina gehienak izan dira, batzuk igual besten kontra zijoaztelako, baina gehienak izan dira hori eskatzen zutelako nolabait zelako baliabide jarri behar ziren. Eta horregatik esaten zen ez zegoen dokumentoren espirituarekin, zeratik espiritua zen esaten dut oinarria jasotzeko dela, baina ez neurria jasotzeko dokumentu bat dela. Hori izan da. Eta noski, hau da, gure asmoa da, bai akordioa, bai legea, bai ezartzen den edo adosten dugun edozein politika, azkenean da, aurre egiteko daukagun hezkuntza sisteman egoera eta arazoei. Kronogramaren inguruan, kronograma gutxi gora bere bat jarrita dago. Esan dugu, noizko etorriko dan ona prozesuan landutako akordioa,
hori izan zen gure konpromisoa legealdian, gure konpromisoa legealdian ere da datorren urterako, uste dut, okerren ez baldin manago, hezkuntza lege bat ere ekartzea, beraz, hor badago kronograma bat. Claro, gero kronograma horren azpitik beste zehaztasun batzuk, pues ez dakite momentu honetan posible dugune ematea. Egia da, naiz eta oinarriak landu, naiz eta legea landu, noski egunero lantzen ditugu neurriak arazoi irten bidea emateko. Eta horretaz jarraitzen dugu. Eta horrela jarraitu behar dugu. Osea, arduradun guztiarekin, bestela ezin dugu utzi hau lotu arte gauzak egin gabe. Lomce dela eta ez da gertatu garen lomcerekin. Beraz, guk beti izan dugu, gu markatzen dugu gure bidea eta gure bidetik jarraituko dugu. Eta ja, bai komentatu, eragile guztien partetik valorazio positibo izan duela, dokumentua eta akordioa, eta hori bai guretzat oso importante izan dela, zagatik gehienak, denak ez dut esango, zagatik badakigu denok baten bate publikoki izan duela bere jarrera, baina gehienak esan dutela egin dute valorazio oso positiboa. Eta egia da zuek egin duzun ekarpen batzuk eta komentario batzuk edukinaren aldean oso interesgarri iruditzen zait, eta espero dut iristen denean legebiltzarrera dokumentua eztabaida hori esatea eta aberastea benetan dokumentua zuek egiten duzuen ekarpenekin, horretarako da ere. Eta gure partetik eskerrik asko denoi. Pues muchas gracias a la señora Uriarte, a la señora Alonso y a la señora Garamendi por acudir hoy a esta comisión. Les despedimos y continuamos con el siguiente punto.